Euskal preso politikoen kolektiboak bere eztabaidaren ondorioak publiko egin ditu. Ikusten dugu eztabaida horrekin etorkizunera begiratzen dutela, errealitateari egokitutako eztabaida eta ondorioak izan direla, eta zentzu horretan azpimarratu nahi ditugu eztabaidaren ondorioen ezaugarri nagusienak. Batetik, batze, euskal herriratze eta eskartzelazio prozesu gradual bat aurreikusten dute. Bigarrenik, preso bakoitzaren esku egongo dela bere egoera juridikoa kontutan hartuta ze pausu eman. Eta hirugarrenik, bide hori euskal gizartearekin batera egin nahi dutela azpimarratu dute. Zentzu horretan txalogarria da oso, oinarriak finkatzen ditu gatazkaren ondorioak modu integral batean gainditzeko, eta orain eragile politiko, sozial zein instituzionalei dagokigu, euskal herritarroi dagokigu bide horretan kolektiboa bera laguntzea.